Iepa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen. Kanalera ongi etorri zuzeneko berri batera, eta kasu honetan Epic Gamesen ekarri zuen oparitu zuen bideo-joko bat ekarri zuet, kasu honetan Bear and Breakfast, eta era simple batean azaltzeko joko honetan art bat izango gara, eta egin behar izango da ostatu bat, eta bertan datorren jendeari baskaria prestatu, eta bere horri aldean irakurri nuen gauzen arabera joko hau nahiko erlasatzeko joko horietako bat da, eta horregatik egarri dut lapur bat deskonexioa izateko, beraz, aurrera goaz. Hemen. Yo non nago. Dene dago. Hortiren ezin gara irten.
Bueno, hotxak dira apur bat Animal Crossing. Ez galdetu zaitut bi hartz, katu bat eta txori bat elkarrekin. Vale. Ea. Vale, mapa bat dagoela etorri ikusten ditugula gauza. Hobbiten etxeak dirudite. Txakurra. Vale. Ideia txarra dagoela nahiko argi dago.
Ni ere. Hubiera se ha tardado. Hank ni naiz momentu honetan. Artzurat naizela, txo. Vale. Behar duguna deskantzua. Bueno, deskantzua. Toni topatzea, bizkanaka. Hori da, Toni. Oh. Bueno. Hori da.
Hau betzen doa. Bueno, guatzen gauza pizkanaka egiten. Eta listo. Ez gaitezen berotu badazpa. Vale. Hemen. Bai. Bueno, arrazia badauka. Vale. Listo. Baina ez du jartzen lan hori dela, ja beno. A ver.
Vale. Oe bat. Vale. Selles nagunii ikusten.
Hetik ez dago. A ver. A ver. Selección de saldo. Vale, badirudi ezetz. Guazen marrazoaren gana.
Vale, hortik ez gara etorri. Ui. Bueno. Suposatzen dut materiala eta bat.
A ver. Es que va. Ese kiosco. Lehen da biziko gizaki heldu da.
Paralelopípedo. Se manca. Ordenagailu bat.
Bale, jarraitu ezagun. Hala ere, bada espada.
A ver. Colega.
Nondik ez etorri. Vale. Hau zari ez dugun topatzen. Gauza hori. Bueno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela, eta horrengoan gehiago. Agur.